bideoa grabatzen ari garen unean, gaueko 12 izateko 23 minutu falta diren honetan, Irribarriak eta Arroitak, Einaudi Zeaga eta Eneko Belokiren aurka Antiguako txapelketan jokatu duten 6. eguneko promesen azken partidaren analisia egingo dugu. Garaipena Irribarria eta Arroitarentzat izan da, Arroita gaurkoan Gabirondoren ordez joan da Antiguora, eta egia esan erraztasun handiarekin irabazi dute. Izen bat bakarrik esango dut, partidaren analisiarekin hasi aurretik alere esan behar da, Irribarriak eta Arroitak eta Lizeagak eta Beloki bikote titularrak, eta Irribarriak eta Gabirondok aurrekoan, galdu egin zutela beste norgehiagoka, eta horren ondorioz, gaurkoan elkarren aurka partida erabakigarria jokatu dutela. Izen bakarra esango dut, Irribarria. Ikusgarria izan da gaurkoan Irribarriak egin duen norgehiagoka. Ez sinestekoa, nik uste aurtengo torneoan, Antiguan, pilotari batek eman duen bersiorik onena eman duela zalantzari gabe Irribarriak. Ikusgarria izan da jokatu duen norgehiagoka. Baina ikusgarria esaten denean, ikusgarria. Berez honekin bideoa amaitu egin beharko litzake. Izan ere ez baitago besterik, esateko gaurko honetan, ez baitago besterik. Berez bideoa amaitu egin beharko litzake esan bezala. Antologikoa izan delako, baina partidaren hasieratik amaierara pixka bat kontatuko dugu, ezta? Hasieran oso ongi hasi da, ikusi dugu, 7 eta 1 ipini dira, egia esan erakustaldi ikeragarria emanez, ikusgarria izan da, Irribarriak gantxoz egin du min gehien, ezkerra irez, bai zabalean eta baita txokoan ere, Einaudi Zeaga erabat dominatu du, eta ez dio inongo aukerarik eman. Gero partida aurrera joan denean, noski, Irribarriaren distira horrek, normala den bezala, Lizeaga eta Beloki norgehiagokatik atera ditu. Eneko Belokik partida ona egin du, baina pentsa Eneko Belokik partida ona egin duela, ez duela partida kaskarra egin, ikusteko Irribarriak egin duen partida ikusgarria. Benetan, zur eta lur utzi gaitu gaurkoan, 13 tantu uste dut amaitu dituela, ikusgarria izan da, ikusgarria, eta nik uste Antiguako torneoan geratzen den honetan behintzat, pilotari baten bersioan, ikustea kostatuko zaiguna, asko kostatuko zaiguna. Egiten zuen ezkerraire bakoitza markatu egiten zuen, zabaleko arrastoan bikain neurtuz, eta Einaudi Zeagak ez du ezertxo ere egiterik izan, benetan zabal horretan minikeragarria egin dio Irribarriak Lizeagari, eta gero horrez gain atzean ere dominatu egin du, eta Arroitak partida zuzen bat egitearekin nahikoa izan du, ez du pilota bakar bat ere galdu, eta partida zuzen bat egitearekin Arrigorriagako ordezkoak, gaurkoan ordezko izan denak, nahikoa izan du. 22 eta 5, Irribarria eta Arroita Antiguako final erdietara, hauxe izan da gaurkoz esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.